Eneko, prest, bigarren... Prest gaude, bai. Bateria, nola izena du? Txekor masailak prepatuko ditugu porto Bai. saltxakin, eta gero lagunduko dugu patata pure batekin. Oso ondo. Kasu hontan txekor masaila bat eta bea galanta. Masaile ederra. Masaila ederra. Osagaiak izango ditut momentu batean. Patatak zurituta, azanajua, tipula, porrua eta baratxurila. Gurina, koinaka pixkat, oporto, tardo beltza, salda eta esne pixkat. Eta hemen nola ez, gaurko protagonista, txekor masaila. Masaila ingo dugu pixkat txukundu aurrena. Bai, ondo. Garbitu bat emango diogu. Txarrilla eta txekorra eta txarrilla. Bai, txerrina txikixegoa izaten da. Bai, hori da, bai. Orduan, egingo duguna da, azal bat amarki, Bai, hori da, bai. Azal hori, Bai. kendu ingo diogu. Pixka, gelditutar ez da zer pasatzen, Ez, handiena ez. kenduta hori da. Handiena kendu ingo diogu, Hori da. Galanta masaila, Bai. Bai, hau. Bai. Hori da. Nek jasoko altzituen masailekuak horrela, ez? Bai, jasotzeko ere toki txarra ez dago, Toki txarra ez? Bazakan nun hartua? Hone pai. Hori da, bai. Bueno, pixket txukundu dugu, Bai. eta Bai. egingo duguna da, gatzatu egingo dugu. Zenguzu gorritu ez da oli jotan? Bai, Hori da, gorritu zua ingo martxan dugu. jarriko pixkat, Hori da. Irinak gero ere bota leike, baina nola, Baina- gero ligatzeko ere erabiliko dugun, Bai. oain Hasieratik irinak egiten orondo badeu, gelditzen gero da, bai. bako, Hori da, pausu bai. bat aurratzen dugu. Hori da, bai. Orduan, Olioa egingo falta duguna, du, olioa jarriko dugu, Hori da, bai. nola ez, sua bixi jarriko dugu aseran. Bai. Tope nahi zuzan, ez Bai, da? aseran bixi, bai. Bizi, tope. Oso ondo. Ja, pixka zorratzen da nola pixka kendu, eta... Hori da. Bai, honek ez dauke garrantzik, Geixo egin jartzen bada eure. Bai, gero saltzak diardulako loditzeko, eta gorputza pixka hartzeko. Hori da. Hori da. Sartuko dugu. Orduan, jarraian... Tartean barazkiak. Hori da, jarraian Bai. ningo dugu, barazkik prestatuko ditugu. Hori da. Bai, eneko, buelta emango diozu masailai? Bai, buelta emango diogu masailai, Hori da, kolore pixka hau hartu du. hau da gorritzen, Hori oso da, ondo. gorritzen. Sua jarriko dugu bixi xamar, eta Barazkiak bitarten ditu. igual, ni barazkik prestatzen jongo naiz, Bai. eta zu nahi baldin baduzu patata purea Bale. jarriko dugu martxan, patatak txikitu, bai, bai. urakin jarriko dugu. Bai, beni launtzeko prest. Agerki. Bueno, Ez negainakin, ez da? bai, Iniko duzu. lehenengo egosi bat emango jo, Bai. zua martxan jarriko ditu, Bai. Ura eta gatzakin o urekin bakarrikan? Momentu zurakin jarriko dugu. Bale, pixete beldu zaiongo naiz. Nahi ditu bezala. Bai, Hori ditazu. agerki. Oso ondo. Txikituko dugu tipula. Platera urte guztian zer eukitzen duzu itxian? Bai, normalen txekor masailak, urte Beti daude, guztien ezta? edukitzen dugu, eta, bueno, egi esan, Hori da. jendeak gustoa jaten duen Gustora. plater bada. Mhm. Aragi benetan xamurra bai da. Hori da, bai. Aseran gor xamarra ematen du, Bai. eta bueno, jendeak igual... Bai, azala eta Bai, eta... nervio eukitzen du bai, tartien dela, baina gero dana... Eskatzen du, Bai. sukalden, denbora esilte pasatzea, eta... Bai, bai. Olio oso ondo gabiltza, Olioa, bueno, pixka botalik, pixka bota diozu bai. Hori da, Hoxe, oso ondo. tipula hone bauk, nervioa, Nergure gizaletu jarri, Pili. Ez, gaur ez? Gaur etxien herrin datorri naiz. Hain datorrizea, erki. Ez da Hola berdu, bai. Ez da Inoi penak ematen ibili gabe, Erki, bisituko dugu. Bueno, porrua. Zuria. Ordu, noa ningo deuna da, bea gorritu zaigu, Bai, eta hori oen da. barazkia... Barazkiak bertan, zaigu, Bai, beak Goxa- soltatzen du, goxatzea, eta, kuku hortan, ondo. gero jonko bustitzen, ardoakin, eta... Hoxe. Bai, betetzen nahi da, hemen sartu ingo ditut patatak, Bai. Hori da, Erki. Bueno, oso ondo. Zula, zaldirin gustora, ez da? bai. Bai, herri Oso txikila, paje- baina ondo, Oso paraje polite da bizitzeko, lasai, oso lasai da. Herria berez txikila, 1000 eta Bai, bosteun. 1000 eta 500 inguru hortan ibili izan du geha, eta, Bai. bueno,
batzutan gehiago, batzutan gutxixo. Bai, txikila da, gu 2500ekin ezaten dugu oso txikila gehala. Gatza botako jau. Bai. Azkarrago xamurtzeko, barazki gutik. Erki. Hola, ondo. Hori berotzen, irakiten jarri dugu, bai. Bai, amarrien ondo, oso ondo. Erki. Hor gaur egun iruditzen zazuek, mendilen dazkazuna jatetxian, difentzia dela ona, ezagunak ingurukoakin ez dakazu arazoikan. Baina, igual, Donostiko jendeak eta nahi dunean, hor goierrialdea, barrualdea jun, horrela, GPS eukitzia eta gauza asko launtzen du gaur egunen, teknologiak alde hortatik launtzen du, ez? Kotxetan GPS daude eta interneten Googleen sartzen mazea, eta hor badaude mila posibilidade, naiz derritia jakin daula, jo, auzuak indola askotan manaztu iten geha, baita bertan inguruan biziganak, ez? Baina hor, bueno, dakanaz benepen aukero hori badakala, ez da? Askotan, herri txikik, Donostia etortzen magea, nahiz eta gezurra dirudin, jende askok Zaldibi ez daki existitzen danik, batzuk entzun du, beste batzuk behiz entzunez, eta hor du, geografia ikasteko, hori da, baina hor ezan behar da, askotan turismo bulegoak egin behar duen lana, ez? Zerratik, 4 egun, 3 egun pasatzen dituenean, Donostin bertan, gero behaire, ondo esplikatu ezkio, ze gauza bilatu lehizken Gipuzkoan zehar, esplikatzen nuen badu iristen dira, ez? Askotan urrutia juten geha, hori da, aukeratu, ez konturatzen, bertan, herri txiki asko daude, Gipuzkoan bertan, kosta bakarrik ez da existitzen, barrukalden herri asko daude, eta Aralar eta Aizkorri eta holako mendilerro ingurun herri txiki zuek txindoki baita, txindoki daukau eta txindoki alderri bat erabiltzen da Larraitz eta txindoki, eta zuek aintze jo baino lehenotio betikan Zaldibira, eta gero bukaeran. Aralaren babesen gaude. Bai. Zondo. Bueno, hau gorri txingo dugu bizkat, Gau hori da. Ardua gehituko dio? Hau, xet gorritzen, geixo gorritzen zaigunen, gehituko dio koinaka bizkat lehenengo, oportoa eta ardo beltza. Bai, nire dola, gehitu duzun hori bat. Eta horrekin, ia lortuko dugu fundamentuzko saltsa bat eitea. Bai, egiteko zan fundamentuzkoa. Hori. Aizu, eneko lore hona daka eta zer gehituko dio koinaka? Ja, botako dugu bizkat koinaka. Hori da, koinaka pixkat. Horrekin lortuko dugu, ia pixkat behantxire egin da beran, eta... Bai, berriz horrekin... Zua bizitu ingo dugu hain, pixkat, Zondo? Hor ondoan dauden... Jugo guztik eta, Honekin egiten da zentatu, dana bat berriz, Horrexe. Horein gehituko dugu oportoa. Horrela, koinaka, oportoa eta gero ardo beltza. Bai, bueno, orden horrek... Orden hortan. Ardoa edo oportoa ez dauka. Ez da, horrez garrantzia handik, Bueno, ardoa. Ardo beltza. Ardo beltza, Zuko ardua. Asita daukeun ardo bat, etxen, Aida itxura hartzen, salda botako jogu, Eta hula zaiteko zordu, tordi, bai, ez da, gehola, berdu, xamur egiteko, denbora, xamur gelitzen nahi baldin badeu, ordu terdi bi ordu neukitzen badeu, hobe. Hori da. Oila baten edo egin nahi baldin badeu, denbora ikiztaukolako, azkarra gonoski. Bai. Azkenen bukatu behar dugu, bakoitza ze denbora dauken. Gure kasuan ordu terdi, bai, ez da, bai. Tapatzen nahi? Da tapatzen baldin badeu, kasiko beto. Orduan... Hau listo. Bai. Patataia, falta zaigun bakarra da, gurin pixka botako jau, eta ez nahi gaina gehituko jau. Bota jozu. Grasa pixkatean txiko jau. Horrexe. Hasieran gatza bota dio gura, ez da? Pixka bota dio, baina guain ingo dugu, azken... Hori utziko dugu pixkate... Goxatzen utziko dugu, Eta, irekin puntu bat hartzen digunen, turmisa pasatuko dugu, eta pontxun jarriko dugu. Oso ondo. Zakin bakizu birrindu iten dala. Birrindu. Karrilerak, jarri dugu. Mazallak. Reduzitu zaigu. Mazallak. Eta kasu honetan mazallak bat bakarra. Mazallak eta beha hundila.
Jarre guzti zaigu, Bai. saltza jarri dugu iradazita, txukun, eta masaila ingo deuna da atera. Bai, ondo. Masaila aterako dugu, plater batea, ja prestatzen juteko. Hori da. Tenedoriekin? Bai. Mintxatea? Egin aterako dugu. Ondo ze kolore darra, Bai. Honek dauken gauza hona da, tartean ditu beta batzuk bezala. Eta beta horiek gelatina hori urtu egiten da, bigundu egiten da, eta gero jateko garaian asko xamurtzen du aragia. Orduan, egingo deuna da, hau xarratu egingo deu, bitartean zu nahi baldin baduzu. Birrindu turmisakin, eta ja, pasatuko gea, plateratzeko fasea. Errezeta guzti hauek eskolan ikasi zituzun, gero praktikak iten, eta gero etxean praktikatzen, bai. Eskolan errezetak baino gehiago ikasten dena da, pixkat sukalden manejatzen jakin, oinarri batzuk hartu, teknika oinarrizkonak ikasi, eta pixkat. Bueno. Saltza prest daukeu, gureare ia bai, Bai. Nik hau zen da listo, bai. Erki. Zati txiki bat beste gelitu, baina hori geho kenduko duten horiekin da listo. Bai, atzea. Zurezako. Hori da. Mintxutziko eta ontsa gabitu bat, bai. Beste kutsara bat hartuko dugu. Ondo, lau zatitan. Aurra zillo harra da, Bai, nik uste bizatikin. Bai. Bueno, kasu honetan jarriko dugu, azpin jarriko dugu. Azpian. Patata gure pixka jarriko dugu. Saltza hauekin kombinatzeko ze goxua gelditzen da. Bai. Ezko laguntzen dira. Bai, arduakin indako saltza dago aproposa. Horrexen. Hori da, bai. Bizatikin egingo dugu gaurko aurkezpena, ezta? Bai, nik uste. Hori da. Bizati hau janezkio, Ondo izango nahizela, ezta? Bai. Aurreko suflia eta honekin gaur primera. Horrexe, toketxo bat jarriko dugu. Etxeko, romeroa. Perezi pixka bat harko dugu. Zondo, ze fina, Gaine loretan dago eta zeikutu... Bai, bere jantzi egiten du pixka. Jantzi egiten du. Hola esotzeko genduke. Gure xefaren azken ukitua. Txekorma zaila irinetatik pasa eta oliotan gorritu. Barazkiak txikituta gehitu. Koñaka oportoa eta ardo beltzarekin busti. Salda erantzi. Patata purea. Patatak egozi, gurina eta esnegaina gehitu eta guztia birrindu. Eneko, platera daztatu, bai, baino gaurko honetan ardu ekarri duzu. Bai, ardo bat ekarri dugu, ardo napar bat. Parra. Kasu honetan aragiak nik uste ondo dijoan ardo beltz bat. Bai. Naparra esan bezala, falzesen dago bodega. Bai, eta zematz du? Bai, Cabernet Sauvignon eta Merlot baridadek ditu, bere osagai bezala. Eta nuko dala esan duzu? Falzes, Naparro egualden daun toki bada. Eta azken aldin, bodega ontako ardo, bastante, esango genuke modan jartzen aidan ardo bada. Ardo edangarrie. Eta kokapenagatik, 200 piko metrotan da hone masti batzu die, eta horrek bere alturak ematen dio matxari berezitasun bat. Karo, han lautada hola izaten da. Hori da, eta hau pixkat da horago, eta ardo ardo eder bada. Bale, gauza bat, faltez aitatu dunetikan, nik esan berdit momentu honetan gorantzia bialdu nahi ditut faltezea. Eta zergatikan, udaran gurekin pasatzen du, udara guztia mertxek arrantzak, eta hemendikan muixo handi bat. Eta esan, herrian oso ezaguna dela, bertako maestra, nola zan, nola da, Andereñoa izan dako ezala. Garai batien herri bat eukitzen zuen, eta bera zan urte askuan. Uan, han pasatzen du negua, eta gure etxian udara. Eta hemendikan muixo handi bat mertxei. Oso ondo. Eta hoan zuk ireki eta nire bitartian oporratuko. Oso ondo. Bale? Oso ondo. Niri guetz da zu probatu. Bale, oso ondo. Bueno. Hau erromeroa, beira zepolita, eta laminian utziko dut. Horrein honetan egin berdiu janak honegin eta erariak kalteik, ez? Hoxe. Da. Noski. Eza erazarrak, baina momentu honetan eta beti sentidua duten esan aia.
Hone, biuna, mozten oso horreixa, baroa, Biuna dago, Bai. Ez da sensazio hola, aragila dela badakit, ez? Baina oso biuna, xamurra. Eta saltza eta puriekin da, oso plater fina, Bai. Ordu tardi, 2 orduan euki dugu hor mazaila, baina pena mezi du. Mantragotxo bat, inberko zu. Bai, txine inberko dugu, ezta? Oso ondo. Ondo. Hemen, zaldi bitarrakin. Honen izela. Berdin. Arra dago, Hone kolorian, bai, ez du beste batzutan eukitzen duen bezala hola gorri-gorri hori, ez? Berezi koloria, hone pixkat... Kerantza bada, eta azkenen ontze prozesu horrek ematen dio. Bai, barrikak eta ematen dion kolore hori. Teila koloretxo bat ematen dio, eta... Bai, eta nabarmentzen da.